minutu batzu badauzkagunez, eta askar-askarren txitxirioak aipatu dituzunez, eingo dioguna da, hoxe, txitxirio ensalada antzeko bat izango zen hau. Bai, Lanean amateko, taperrian, eta hemen azkenean belortzen, hemen dauzkagu, hidratua dauzkagu hemen. Ero txitxirioetan daukaz hidratuak, eta proteina baita. Bai, proteinek baitu. Eta gero dauzkagu mazpaxa batzuk, jogurra proteina animalia, kuminoa botako jogula txitxirioei, intxaur batzuk, eta pepino pixkat, berez freskua zan, eta aztu intzait, eta orduan hor neurkan ontzi bat olan honek ospinetakoak, eta horrekin variante bat biziagoa ingo du. Orduan lanian hasiko askar-askar. Jogurra, hor daukazu, mendafinarekin naztu. Ni bien bitartean, hemen, botako diot. Bueno, hau zan berda, benetako jogurra dela, Kumino, nik ekartze izkizu produktu batzuk. Ze gaur, egia esan jogurren kontuan, badaude batzuk. Dakau, zai bat. Jogur hori da, eta gaina krematxua, ez da, oie, saltze ituzten, ez da izek greko erako, ez? Da, jogur naturala, ez daukara esne gainik ez ezer. Eta uzai badaka, eta textura bera ikusten da, ez da? Nolakoa dan. Horiek oiriko jadaka kajaten duzu. Eta aldala, ume guazen gure ume erakustera jogurra, gu gara azukreakin dauitzen ganak eta estiakin dartzen gu gara. Bueno, gure etxean umea ezer gabe hartzen du, Nausiak hartzen du estiakin, baina txikiak ezer gabe, eta behin ez da, guraso batek erzeukan bere umena eta guri astu jogurra, eta zeukan honek azukera dunak. Eta zitzaion gustatzen, zer da hau, zer mandi date? Kumino pixka geixau. Jogurra hona balima da, azukre gabe edo gehienez esti pixka bat, eta nahikoa. Nahikoa, ez? Bale, oin, geruzak. Lehengo, maz pasatzu. Beian. Lehengo geruzak. Bigarren geruzba. Txitxirioak, limoiakin, olio txorrata be oso ondo etorriko litzaioke hone. Txitxirioak ja egosita daude, bakizu, txitxirioak beratzen jarri. Eta hau izango zen bakarrik uredan egostea, barazkirik eta ez dizkigu bota. Beratzen jarri, eta gero lapiko azkarrean beratuta badaude 15-20 minutuan normalian egosita egoten dira. Eta bestela, bakizu, ordu bat, bi, suabe, gure aiton amonak egiten zuten moduan garri batean, ekonomika gainean jarrita. Hau, nik uste horrela nahikoa, ez? Pepinoa. Pepinoa, ero luzokerra, bietara ondo esan da dago. Luzokerra agian zuetako arraro egingo zaio dizue, baina erabiltzen da. Eta pepinoi gustatzen zaiona beste edo zer barazki balio dio, bai gordinik edo vaporian pixkat egin, azenario pixka, zati batzuk, aguakate pixka. Baki zer daukan niretzako kriston pepinoan saboria? Zer? Meloia. Meloia pepino saboria. Zagun ze meloi pepino bat izaten da, Zagun zen meloi pepinoa. Baita. Baina meloia, nik hemen meloia holan, fresko, xerrata moztuta, eta nik uste kombinazio goxua izan. Eta jogurrarekin ondo geldituko litzateke bai. Bale, pepinoa eta oin. Jogurra, mendafinakin oso goxua datzen dela. Eta hemen daukazue, momentu batean ere, eta hau plater bakar bezala. Gero ia sartzen badu bizio moduan, prestatu egun tiramizua, hori izango zen. Gehitxo, nizte menu baten, hau eta gero gainean tiramizua pixka gehitxo. Pixka tarina egin behar da tiramizua jateko bigarren. Ensalada bat, ensalada normal bat, ostona eta holan, eta gero tiramizua bestelaz. Hori da, bestela. Honekin fruta. Neiko jogurra, Ez que oso goxua ez da, jogurra. Bueno, jogurra primerakoa, hau da, Eta intxaur batzuk. Guk hemen jogurra oso na Euskal Herrian, iztuetakoak izaken dituen Euskal Herrian, txorrienen, parkatu, eta jogur zoragarria, mahalakoak behite izan genituen, da goxuak. Beti izaten deu, esnekiak jateko aukera egiten bali madeu, mesedez, hemen baditugu esnekionak eta mesedez, esnekionak hartu, mesedez. Alde hondia dotako akutzaren zat. Bale, listo. Bueno, beira ze politxa. Kumino pixkat. Kumino pixkat. Fenomeno. Momentu batean, hemen daukazue. Zita. Txitxirio eta jogur entzalada. Eta dastatzen dugu mitardian agurrengo du. Ikuste zu hau da, txoriene 2.0, bi gauza bat egin.
Gauza, lehenko, telefona bota Silvana, norbaitek konsultara ero deitu nahi baizu? Bai, 6 bat bederatzi, venga. Eta gogoratu, Silvana datorren urrengoan, ingo guna da... Aurren elikadura. Atento, Eta aurrei eman eskero ere, gozo-gozoa.